Don, kikilikon, saltzapika, tortolika, de buluzon. Aitona Martxelon, Amona Martxelon. Gaurkoretan gure potoloa. Etzegia da, honek beti abuzio goxogoak izate izkik. Tira, Txiribito, baina zer egiten ari hai? Bazekia zer egin nahi duen. Zer? Lurra hausi. Ez da harritzeko, Agirri. Tira, Txiribito. Jakin alditeke zergatik onelako gimnasia. Zer duk hau, zuluak azkar egiteko inventu berria, ala? Eskabadora automatikoa! Ez du radiozi honelako hipopotamo honelako gimnasiak egiten. Txiribiton entzun ondo! Gaur egun erabat modan pasia... Geldirik honai, kontxo! Modaz pasia dagona da hori gimnasia. Egun egin behar dena dantza da, Txiribiton. Jakina! Ara, entzun ondo musika jarriko dugu dantza. Nuke ingo diagu dantza! Ja! Egin dantza! Zer da hori? Erakutsi. Eusko Jaurlaritzak bidalita! Eusko Jaurlaritzaren karta bat da. Txiribiton jaunari zuzendua. Jauna, Txiribiton jauna! Eusko Jaurlaritzak zu aukeratu zaitu aurtengo munduko atletismo kanpionatoan Euskaldunen ordezkaritzat. Euskaldunen ordezkaria Txiribiton! Ordezkaria? Baina, Ia. elefanten txabalketa izan du, kontxo. Euskaldunen abesterik ez dio. Izan ere, atleta on denak gaixorik baitauzkagu. Bata eztulka, bestea diarrearekin, beste bat aztan aparriz, gaizki benetan, Deixaste bat, horreatik, hau bezaik ez du beratzen. Beraz, eskertuko genizuke, pixu eta jabalina jaurtiketarako gogo handiz prestatuko bazina. Besterik ez behar? Dudarik gabe, gogo handiz prestatuko duk. Honek txikirik etzekik ezen. Zorionak, Txiribiton, baina kontseilu bat emango dian. Ez adilloan. Txiribiton, adiskidea gaitu. Esai, Juan! Entzunik badaki nolakoak diren errusoak eta txekoak pisua botatzen. Eta martzianoak? Nolakoak dira martzianoak? Benetan, Txiribiton, ez joan. Ridikulo hutsa egingo duk besteen aldean. Esai, Juan, polakoak dituk oso gaiztuak gordan. Txiribiton, laguna gaitxuk eta... Ezai, Juan, Txiribiton, ez? Baina egiten ezaten diago. Honekin etzeo gauze honi. Burutik egin atzeok, baina guk... Dantzan egingo dio. Isildu egin da musika. Kirol albisteetara gatozkizue. Gauza harrigarri bat gertatu da gaur hasi berri diren munduko atletismo txapelketetan. Atleta lodikote batek... Txiribitonek!
Pixua oker jaurtiki du eta korrikazioan beltz txiki bati eman dio zapla kokotean. Eta honek minaren minez korrika inoiz baino azkarrago egin du eta munduko marka hautsi. Oraindik ez dakigu lodikotearen izenik ez baitio ez telebistari, ez irrati, ez da egunkari ere, ezertxo ere esan. Gure lodikoteak egindik ederra. Gu batzeki hau. Gure lodikoteak luzitu du berriz ere mirri. Ez tikoak ustek belgizara joan, nola egin guztion? Nenekianik txiribiton, hain arraz ez da zenik, Gu dantza jarraituko diegu eta noiz bete etortzen bada, jakingo dugu haren berriri. Txiribiton zetorre! Txiribiton, zorionak, atzak bostekoa motel! Zorionak! Ara gure domine eman ditxek! Engeatu gaituke, irratiz ientzun diagu hile arrakasta. Zer da, urrezko domina? Ez tekito horrezkoa bintzat bai! Jatekoa bintzat bai! Txiribito bintzat urrezkoa baino behago! Da zer, Txiribiton, dominaz aparte eman alditxek beste zer bai. Bai! Zer eman ditxek, ea. Motor bat! Zer du? Hori oso polita duke, Musika entzuteko bikaina du. Dantzaiteko! Baina zer eman ditxek, ea esan. Guretzat alien zerbait? Bai, ziur guretzako zertxo egin badagoela. Roka alde batera utzi eta guazen gaurko haurtxoekin. Ainarak kamarera izan nahi omen du handi izaterakoan, ezta? Bai. Zergatik? Zergatik gauzak ibiltzea gustatzen zaizkit. Bandeja baten gainean? Ez! Ze gauzakoa? Makine ibiltzea. Bai. Basmak eta garbitzea. Bai. Eta gehiago... Ai, astu egin zaizu. Bai. Zer gehiago? Botellak eta basoak eta... Bai. Hori. Eskerrak ez da, esan dugu azkenean. Aizu, eta zergatik nahi duzu kamarera izan? Ezagutzen duzu kamareroren bat? Bai. Nor? Nera aita. Kamarero alda zure aita. Eta nola egiten du kamarero bestera aitak? Nola egiten du kamarero? Ondo, kamarero ona da? Seguru? Bai. Aizu, zuk gaur olerki bat kontatu behar diguzu, esan behar diguzu, ezta? Polita da, ezta? Zu bezain polita. Bai? Bai? Bai. Hasi zaitez batera bi eskutsu politoiek, eta hasi zure olarki puliketa horrekin ara aurrera ondo begiratuz. Aizea dabil, firrin farran. Zuaitzak oker, ostoak egan. Atea kristiki, atea krastaka. Kristalak lin, kristalak lan. Aizea eta aizea udazkenean. Oso ondo, Ainara! Pustarriak! Ealtzen bat pustarri, birri! Amaika pustarri! Amaika pustarri! Baina... Aitor, baina... Zaudela zen. Azteko, azte mutiko pusketa handia. Arruako guztiak onelakoak atzerate. Bai. Seidatu horrein ez, horreitik handiagoak. Bai. Hori ongo. Eta zergatik onela saltaka, ez aldakizu behar den bezala etortzen. Eske, nahi ustetzen saltatzen da. Saltatzea gustatzen zaizu? Bai. Zenbat metrotako saltoak egiten dituzu, Aitor. Zait. Hori asko da, ez da? Nikola jarriko banu, nolako altura bat jarriko banu, saltu ingo zenuke? Pixka bago. Hola? Lurretik hasita. Lurretik hasita, tia, guazen proba egitera, ea, kamara jarraitzen gaituzten, ea. Hemen jarriko dut, nola, ea. Bai, karribile hartu, baina ez telebizatik kanpotera. Ea, bisa berago.
Gainera, gure aitor, ieltzero nahi omen du izan gure aitorrek, egia alda hori. Bai, Zergatik? que masa egin da, palet egin da, gustatzen zait. Ibiltzea. Bai, Eta andamiotara nola igoko zara, saltaka? ez normal. Normal? Eta saltoak zertarako orduan? Que txikian gustatzen zait, salto egiten da handian. Haundian gutxiago? Bai, Haunditan ascensorean ibiliko zera. bai. Gaur zerrekin behar diguzu, aitor? Partido arradilau. Partidu arradilau, telebistan partidu arradilau. Bai. Eta noren arteko partidua da? Arro eta Bilbo. Arrua eta Bilbo, ontxo, hasi zindezke. Arro eta Bilbo partidua ikusiko zuen. Ezin da zi partidua ume bat faltadeko, Josu txikia, galtza gazte egin zizkio. Ara ordator kamiseta aldrebiz duela. Clemente gainetik salto egin du futbol zelaira. Clemente desmailatu egin da alako jugadora rara ikustean. Mirri pozez, forterik gainera igo da globoa bezala. Txiribiton da Clemente burrekan hasi da. Txiribiton bere trompetak belarri arrankatu izkio. Arreneko partea bukatu da eta izer ere ez du ikusi egin dugun farrarekin. Oso ondo, aitor! Ea zenbat pustarri, aitorrentzat. Amaika bustarri! Amaika pustarri, txibiton. Bika taldearen. Hau bikotea. Joan zeigun aitor, ieltsero. Eta Asier, arotza. Bai, Bikote hona egiten duzu, bai, Ze bion artean egingo zen dituzteke etxeak eta txaletak eta, ez? bai. Aizu, egingo aldi duzu txalet bat txirrimirri eta txiribitoni. Igual, Igual! Eta nolako izango litzateke txalet hori? handila. Haundila, nolako handia, esan nolako handia. Hau baino pixka eta handila hua. Bai, baina nolakoa, orduan. Han dagoen residentzia bezalakoa. Honelako handia? Eta zertarako behar dugu hain handia txiribitonek agian bai, nahiko potoloa delako, baina mirri eta biok. Normalak era, ez? Dantzan itxeko toki handila hua. Kontxo, ez da idea txarra, Asier, ez da idea txarra. Beraz, Asier, zu oso trebea zera eskulanetan eta nela, ez da? Bai, Ja, zer erakutsi behar diguzu, Ja, atera, botxikutik ondo sartua daukazu. Atera du. Zer da hau? txibota bat. Txibota. Eta txibota hau ze? Nik indako da. Zuk egin duzula txibota hau? Bai. Ja, esplikatu idazu nola egin duzun. Etxian bilan nolako txegur pusketa bat eta hori kutsilloakin moztu nun. Eta ez alduzu bildurrik nola behatzak bakitzeko edo? Ez, segi, nola. Eta geho hori forma eman nion, da lehuno gelditzeko lija batekin pasau nun. Bai. Geho punta pasa sartu nion. Hori gustatzen zaizu zuri puntapasa pasatzea, Eta gero zer, nola margotu duzu? Rotuladoriokin. Rotuladorekin? Bai. Oso dotore hau ziduzu, erakutsi zu ondo kamarari erakutsi jozu, zen polita gelditzen den. Oso txibota polita da, Bueno, baina txibota egin bakarrik ez, dantzatzen ere jakingo duzu, ezta? Bai, Eta gero eskuan hartzen, bai, menago ni oso seguru, bai? bai. Ea, jatxi hemen, jetxi honera, eta ea, hemen gainean lortzen duzun txibota dantzatzea. Ea, zure urduritasun guztia pikutera bota, eta ale hop, ea? Primera! Ai! Zoragarri! Oso ondo, Asier! Ea zenbat pustarri Asierrentzat! Bederatzi bustarri! Bederatzi pustarri, saltza taldearentzat! Kaixo, Aitziber? Bueno, Aitziber esan dut, baina aurki andereño Aitziber esan beharko dut. Bai? Andereño izan nahi duzulako, ez da? Bai, Zergatik nahi duzu andereño izan? ikasteko. Ikasteko edo irakasteko beto. Eta ze gauzak erakutsiko dizkiezuzuk mutikotan eskatoei? Badantzan da. Dantzan ere bai. Ze andereño divertitua izango zara orduan, ez da? Eske, nik ezagutzen ditudan andereño guztiak, matematikak eta geografia eta honelako istilu raroak erakusten dituzte. Eta andereño Aitziberrek dantzera eskutsiko du.
Horrek esan nahi du Itziber, zu dantzari hona zerala, ezta? Ze gauzak dakizkizu dantzatzen? Andre Madalen. Andra Madalen. Baina lehen esan didazu, dantza egiteaz gainera, badakizula josten, ezta? Esate baterako, txandal polita uzuk josi duzu? Horrez esan nahi du? Ez. Ez. Eta nor josi dizu ba? Inorek ez. Bakarrik egin alda? Ez. Dendan erosi duzue? Eta ze gauza josten dituzuzuk ba, Itziber? Nizardakin. Zerbait josiko zenuen inoiz, ez? Zer josi duzu? Papelesko josteko. Papelesko! Hoiekin ez zera kalean ibiliko, Ez. Eta zertarako josten dituzu ba? Ikasteko. Ikasteko. Haundia izaten zerenean orduan josiko dituzu benetazkoa. Bueno, baina honera dantza egitera etorri zera, ezta? Eta lehen esan didazu, Andra Madalen dakizula ondo dantzatzen, beraz, Andra Madalen dantzatuko duzu. Ea, jartzeituen pixkator berako, hortxe altura hortan, eta musikarekin hasi dantzan. Zona, kontuz, ea zemal pusterri? Bederatzi pustarri. Bederatzi pusterri, pika taldearen za. Igor, egia aldalo egitea oso gogoko zaizula. Egitan? Bai. Neri ere, baina alotxe baten dit telebistan esatea. Zenbat ordulo egiten dituzuzuk? Bost. Zenbat? Bost. 5 ordu? Bai. Asko dira, Ze ordutan oheratzen zera? 11. 11. Begiratu kamarari, begiratu potoloa baterako zera eta. Eta ze ordutan esnatu? 8:30 eta 9:00. Justo, 11:00 zortzita. 5 ordu! Fenomeno, nik esaten nuena. Ba, nahiko ordu pila dira, ezta? Bai. Baina, punto egiten ere, ba omen dakizu. Bai. Bai? Bai. Nik niona. Zuek arruako mutikotan eskatuak fenomenoak zerate. Bai. Asier eta Aitorrekin konstruktore, etxe egile. Eta Itziber eta zeuk butik bat ipini dezakezu, Bai. Eta pailazoentzak jantziak egingo zenituzteke? Bai. Nolako jertzea egingo zen ideak neri esate baterako, Ze koloretakoa? Berdia, Bai? gorria eta txurria. Oi, ze polita. Eta mirriri nolako egingo zenioke? Zu bezalakoa. Ai, ba, eta txiribitoni? Potoloagoa. Ba, noski. Bestela. Orduan futbol ekipo batekoak, Bai. Itxura hori izango genuke. Beno, baina gaur Igor punto egitez gainera eta gauza horiek dena. Gainera, hortaz gainera badaki zerbait bikaina egiten. Bertsoak botatzen daki. Bai. Bota behar dikuzun bertso hori nork egin du? Nire nahiak. Bai, nola izena duzure nahiak? Mikel. Eta Mikel bertsolaria da? Ez. Eta nola asmatu du ba? Asmatzen. Hori, sistema polita da. Asmatu. Beno, kantatu zazu bertso hori. Arrutik etorri nahi nire lagunekin, pozez veterinago zue irurekin. Bertso hau kantatzera etorri nahi ni, zuekin eko parra egin bai dut beti, zuekin nahiko parra egin bai dut beti. Trenez etorri gara gure eskolatik, behintzat eskursio bat egin dugu hemendik. Motxila hartu eta pozez arroturik, dondon kikilikon da mundu katxeginik, dondon kikilikon da mundu katxeginik. Oso ondo! Ea zenbat puztarri? Pustarri, bertsolari Saltza taldearen zat.
Maniobra bat egin beharko dugu, Manol? Eske tekniko hauek ez dute zer ulertzen, ez da? 5 urteko mutiko bat entzat ez diote mikroa hemen goian jartzen ba, ez da? Ez dakite, ez da? Lehen esan didazu tripa hundia daukazuela, Imanol, baina hori ez da egia, ez da? Ez? Erakutsi nolako tripa daukazuen. Ja. Ba, ez dauka tripa oso hundia, ez da? Imanol. Eta, esaidaz, zer nahi duzu izan handia izaterakoan? Futbolista. Eta lehen beste gauzatxo bat ere esan didazu lehen. Zer? Ze izan nahi duzu handia izaterakoan? Futbolista? Bai, baina beste gauza bat ere bai. Zer? Orentzero, bai? Esan berriz danak entzun dezaten. Orentzero! Olentzero? Bai? Eta zergatik izan nahi duzu olentzero? Asto gaini bitzuko. Asto gainean ibiltzeko? Bai? Oso gogoko alduzu asto Bai. gainean. Bai? Ibili altzera inoiz asto gainean. Bai? Bai, noiz? Atzo. Atzo? Bai? Eta ze astoren gainean? Nerian. Zuk asto badaukazu? Bai? Etxean? Bai? Eta nu gordetzen duzu, azpian? Nun ba? Okoitun. Okullu, noski! Eta ze izen duzure astoak? Mula. Mula izena du! Eta, ze, gustatzen altzaiozu gainean ibiltzea? Bai? Bai? Ez alda sarretzen? Ez? Ez, Eizu, Imanol, zu gaurretzera zure astoazunera hitz egitera etorri baizik eta kantatzera etorri zera, Bai. ez da? Ze kantatu behar diguzu? Orentzero. Olentzero kantatu behar diguzu? Hiru errege. Hiru errege. Bueno, edozein gauza, baina ondo, ez da? Bai? Hasi kantatzen. Hiru errege, atxaptxupiro ba, berongo kokazuria, aitxe Jan Jose, ama Maria, ama Maria, eta gau jaio berria, gora jainkoa, zeruza barea, eta pakea lurrea, zuek eta guk, gautik aurrera, ondo maitatzen magera. Oso ondo, Imanol, oso ondo! Ea zemak pizkarri! Bederatzi puztarri! Bederatzi pizkarri! Pika taldearen zat, txibiton, eta ikus dezagun zenbat tekindoa zen bai talde bat eta bai bestea. Paristik natorren artista bat naiz ni. Paristik natorren artista bat naiz ni. Ondo jotzen dut, Baita guk ere. danborra nik jotzen dut. Rom-pom-pom, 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 rom-pom-pom-pom-pom-pom. Paristik natorren artista bat naiz ni. Paristik natorren artista bat naiz ni. Ondo jotzen dut, Baita guk ere. biolina nik jotzen dut. Paristik natorren artista bat naiz ni. Paristik natorren artista bat naiz ni. Ondo jotzen dut, Baita guk ere. txindata nik jotzen dut. Txindata, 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 txinda, txinda, txindata. Paristik natorren artista bat naiz ni. Paristik natorren artista bat naiz ni. Ondo jotzen dut, Baita guk ere. tromboia nik jotzen dut. Txindata, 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 txinda, txinda, txindata. Di-di-di-di-di-di-di-di-di.
ni. Paristik datorren artista bat naiz ni. Ondo jotzen dut, Baina guk ere, dumbala nik jotzen dut. Dumbala, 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 dumba, dumba, dumbala. Paristik natorren artista bat naiz ni. Paristik datorren artista bat naiz ni. Ondo jotzen dut, Baita guk ere, saxofoia nik jotzen dut. Salsak 30 eta pikak 29. Puxterri baten aldea. Atope gaurko debuluzon. Guazen bada bigarren zatiarekin. Lehenengo frogan kantari bilakatuko zaizkigu bai salsa eta bai pika. Kanta ezagunak oso. Salsak pintxo-pintxo kantatu beharko du, pikak txirrimirri eta txiribiton, baina ez dute kantatuko betiko hitz arruntekin. Beti bokalak aldaturik, lehenengoan guztiak akin, urrena guztiak ekin, urrena beti ikin, okin eta aukin. Ea nolakoak ateratzen diren gure gaurko kantariak. Beraz salsa prest bazaudete, hasi zindezteke pintxo-pintxo kantarekin. Pintxo, pintxo, gure txakurra data. Pintxo, pintxo, bere izena da. Pantxa, pantxa, paratxa, parada. Pantxa, pantxa, paratxana da. Peke, peke, bere txeke bere. Peke, peke, bere txeke bere. Pinti, pinti, wiri txiki wiri. Pinti, pinti, wiri txiki wiri. Poncho, poncho, Pollo, pollo, solo sonoro. Poncho, poncho, puruchu, puru. Poncho, poncho, puruchu, puru. Zoragarri, ikusten da saltsak izugarrizko ensaio pila egin dituztela. Beraz, eman dizizkigun 10 puxtarri saltsari. Eta goazen pika taldearekin. Pikak badakizue sistima bera, baina zuen kanta txirri, mirri eta txiribiton. Aurrera. Chirrita, mirrita, chiririto, zagarra manzana, akatzakabon, mujer handia eta hombre gizon, txarra eta marra eta txarra batan, zagarra manzana, akatzakarban, major andra eta hambra gatzan, txere eta mere eta
guztiz ondo egin du, baina agian ensaio pixkat gutxiago. Txorro ta, morro ta, esaten zuen beti ta. Beraz, puxtarri bat gutxiago eman beharko beinipein. Beraz, bederatzi puxtarri, pika taldeari! Eta guazen bigarren frogarekin. Bigarren frogak, zuen usaimena frogatuko du. Ikusi behar dugu nolako usaia eta nolako usaimena duzuen. Botellatxo batzuk izango dituzue aurrean. Aseran saltsak, gero pikak. Esan behar diguzuena zera da. Barnean zer dago? Zer dago botellatxo horien barnean? Hasi, saltsa. Xan? Bakitxe mesetan. Bai, zer da? Vinagria. Ospina? Ospina, batean, segi. Vinagria! Baita ere? Ea hemen zer dagoen. Nera. Ea, Zagardua. xardua. Zori, Olioa. olioa, hori binarreten nahi du. Segi. Ufa. Azido sulfurikoa. Segi. Ura. Ura. Zera, komuneko ura usaila izateko da. Zer? Txiribitoren puzkar bat. Zer da hori? Segi. Orduan, ospina, ura, xardua, olioa eta txiribitoren puzkarra. Hoetxe dira bostan. Tira. Nahiko ondo beraz saltsarentzat. Guazen orain pikarekin. Txiribiton, zeuk dituzu botellatxoak, ea zure taldekidei eskaini botella bana, ea zer usaintzen duten oraingoan. Hau da, zaskara pitatzeko. Zer? Zaskara pitatzeko. Arozko letxen pintatzeko? Kolonia. Bitxapekoak bai. Segi. Azkar. Alkola. Segi. Abanisa. Bakerra. Otxerra. Zate nuenik. Txiribito nahiko motxo zebilela. Kolonia. Kolonia. Berriz ere. Bai. Zaskara pitatzekoa. Azkezara pintatzekoa, honek dana pintatu nahi du. Ze azkezara pintatzekoa, eskutakoak ala bietakoak? Ura. Orduan, azkezara pintatzekoa, beste azkezara pintatzekoa, azkezara pintatzekoa eta azkezara pintatzekoa, eta ura. Tira. Beraz, eman dizegu txaloa ondi bat guztientzat. Nire ustez, ez batek ez bestek ez dute gehiegi asmatu, baina beinipein bosna puxtarri emango dizkiegu bai salsari eta bai pikari. Bost salsarentzat eta bost pikarentzat. Eta guazen oraingoan zuekin, telebistaz bestalde zaudetenokin. Badakizue, astero, zera jardun gerala, gurekin tortolikan ibiltzeko aukera ematen. Aste hontan, azkena da urtsuak beraz zuen karten zai gaude. Gurekin, txirri-mirri eta txiribitonekin tortolikan bidei bat eginei baduzue, idatzi guztue Don Kikilikon 625 postakutxatila Donostiara. Eta adierazi nora etorri nahi zenuketen bertan tortolikarekin. Beraz badakizue gure postakutxatilera idatzi. Eta idazten duzuen guztion artean egingo dugu zozketa urrengo astean zozketa. Baina, tira, idatzi duzuenen artean ere, badaukagu gauza bikain bat. Tortolika, gure azken diskaren alde bana zozketatuko diegu, orain emango diegu, esan orain suertatzen diren oiei. Iatx, Mirri eta Txiribiton, nortzu diran aste hontako irabazleak.
Inigo Zaldua, Zarauzkoa! Ea! Oianko eta Olatz Ilarramendi, Berrizekoa! Eta? Eta Ibon Zaldua Moreno, Intxaurrondokoa, Donostiakoa, txalo bat! Badakizue bada, Zarauzko Inigo Zaldua, Berrizko Olatz eta Ilarramendi, ez dakit, eta Donostiako Ibon Zaldua. Tortolika disko bana jasoko duzue, eta agian datorren astean ospatuko dugun zozketa hortan parte hartzeko aukera izango duzue. Badakizue, zuek ere telebista ikusten ari zaretenok, gurekin parte hartu nahi baduzue, Tortolikan ibili nahi baduzue, idatzi zuen kartak eta esan nora joan nahi zenuteken. Eta guazen gaurko 3. frogarekin. Saltsak 45 pustarri ditu, pikak 43. Ea nor izango den gaurko garaile. Patata lasterketa egin beharko duzue saltsa eta pika. Hauan, goiare bat ipini eta goiare hortan patata bana. Otartxo batzuk badituzue hor aurrean eta badakizue. Ea nork eraman patata gehiago nik denbora esatean. Denbora, eta ikus dezagun ea aurrak zoazte atzekaldera saltsa eta pika, eta ea, Mirri, esai guztu Mirri, zenbat patata lortu dituen lehendabizi saltsak? Saltsak lortu ditu 55. 55. Ea, zuen lekutara, saltsa eta pika mesedez, zoazte zuen lekutara. Pikak nahiko txo, 3. Berrogei bat. Horrek esan nahi du, beraz, saltsak lortu dituela gehiena. Beraz, eman dizizkiegun saltsa terrei 15 pustarri. Horri, 15-ak. Eta 10 pustarri pika taldearentzat. Eta, tira, gaurkoan honela gelditu da gaurko txapelketa, gaurko lehiaketa. Debuluzonen pika taldeak izan ditu gaur, 53 pustarri pika taldearentzat, txalo handia bera. Eta oizko gure irudietaz gain, Tortolika gure diskaren ale bat jasoko dute eta Sehaska ikastoletako joku berria. Itzuli-mitzuli joku bana ere jasoko du partaide bakoitzak. Eta oraingoan bai txalo handi batez unar dezagun, gaur garaile izan den saltsa taldea 60 pustarrirekin. Tortolika, Txirrimirri eta Txiribitoren diska berria eta Sehaska ikastolen itzuli-miltzuli jokua. Hauek izan dira gaurko sariak eta berehala gera berriz ere zuekin. Agur! Zatozte azkar, Fontxo, zatozte. Bagoaz, Mirri, bagoaz, presa duzu horregatik. Ez zaigu ez oso ondo
Juan Gurea gaurko poesiaren munduan, Txiribitoni batez ere. Dena den, pankrazia harrapatu ezkero, gaizkio, Agian bai. Eta ez da hori problema bakarra. Poesiaren munduan gainera ez dugu jostailurik batere aurkitu. Beraz, beste lekuren batere harakatu beharko dugu. Bai. Zergatik ez goaz pasadizu hortatik joaten oraingoan? Proba egin dezagun. Zerbait aurkitzen dugun. Goazen, etorri. Mirri eta Txiribiton oso okerrezpanago. Hauek zine estudio batzuk dira. Zine estudioak trastez beteta zeude. Mirri eta zaudete geldik, mesedez. Trastek betea, baina... Eta oso okerrezpanago Mirri eta Txiribiton hauek dira munduko zine estudiorik haundienak gainera. A ber, zer gertatzen da hemen? Zer gertatzen da hemen? Zuen nortzu zarate? A ber, Juanjo, zer gertatzen da hemen? Zer gertatzen da hemen? A ber, esaizkia zuen? Nik Tarzan eskatu du, Tarzan! Eta ez ditut hiru pailazo eskatu, mesedez, zer gertatzen da, Juanjo? Nik horrela ez du lanik gehiago egingo. Zer gertatzen zen gizon honi? Baina, nor zarazu, jauna? Ni nor naizen? Ni nor naizen, mesedez. Eta zuek nortzu zarate? Gu pailazoak era? Zuek artistak altzarete. Gu artistak. Paristik datorren artista bandaiz ni, Ondo jotzen dut. baita guk ere. Txindata ni jotzen dut! Txindata! Ixo! Zuek ez duzu artista itxurik eta hemen zer gertatzen den nork esan behar din niri. Nik horrela ez dut gehiago lanik egingo. Zuek ez duzu artista itxurik. Nola ez. Baina. Baina ikuste... A ber, itxaron pixka bat. Pentsatzen A ber, ixo, mesedez, potolo. Buelta bat emantzak. Horrela, bale, nahikoa duk. Geldi, bale. Geldi? Oso ondo. A beri. Ni? Bai, erdikoa. Bai. Fuerte itxurartzak, mesedez, bai. Ezin eskoa. Arnasa hartu. Nola? Gehiago. Gehiago? Bale, nahikoa duk. Oso ondo. Lehertu ingoa iztxirri. Eta beri txiki. Nora txikia. A ber, hanka horiek zabaldu pixka bat. Hankatxa baldu? Hanka horiek zabaldu pixka bat, mesedez. Foka bat ez. Oso ondo. Egusten ze ondo iten edan. Begira, zuek izango zarate John Huston, munduko zinemagilerik ospetsuenaren salbatzaileak. Gu? Zuek. Ta nola da hori ba? Itxiki, Charlotte izango ez. Ni Charlotte! Benetan papel bikaina! Oso bikaina, iso. Aktori bikain batentzat. Charlotte. Eta ni? I Superman. Superman? Eta zein da Superman? Superman zein den? Bai. Superman munduko gizonik indartsuena da. Indartsuena. Superman. Gure herrian munduko gizonik indartsunari 14 esaten diote. Egia da, 14. 14 deitzen diote. 14? Bai. Gizonik indartsuenari 14. Bai. Ongi da, 14. I orduan, 14 man izango ez. 14 man. Ongi da, 14 man. 14 man. Eta hipotolo, Bai aquí! La mula Francis! ez Francis mandoa. Nahikoa da, isilu zaitezen mesedez. Edo bestela, Moby Dick balea. Ez, hipotolot Tarzan izango ez. Tarzan. Ulertzen du? Tarzan. Ongi da. Ixo, favorez mesedez momentu bat. Mesedez momentu bat, mesedez. A ber, mesedez, Juanjo. Juanjo! Bai. A ber, hauentzako erropa pixka bat eta makillaje pixka bat eta nahikoa dute. Joan zaitezte kamerino eta bere alda. Eta aldatu. Bere alda hemen ikusi nahi zaituzte. Gero arte, John Huston. Gero arte. Gero arte jaun eskasa! A ber, Juanjo.
klaketa eta kamararia biali honea. Bere alaxe. A ver, venga. Listo, red presa daukota. Hor, kamera hor, venga. Hop. A ver, begiratu honena. Plano. Ongi da, vale. A ver. Martxan, berotuta dago? Preparatuta? Bai, ondo Ongi da. Hemenago, hori duk. Ongi. Itxura ederra daukak. A ver, ire lana motza duk. Mesedez entzun, a ver. Ire lana motza duk. Lau esaldi bakarri dituk. Ni Tarzan, oianetako erregea. Ulertzen? Ulertzen. Ni Tarzan, oianetako erregea. Ulertzen dut? A ver, ensaio txiki bat egintzak. Ni Tarzan, oianetako erregea. Fuerte, mote. A ver, zer? Bueno, badaki. Ni Tarzan, oianetako erregea. A ver, klaketa. Venga, martxan, demora gutxi dugu. Tarzan eta beltzak, lehenengo toma, lehenengo zatia. Moztu. A ber, zer gertatzen da? Zer da hori, zer esan nahi du horrek? Mutua izela? Ai, ama. Zer gertatzen da hori niri gertatu behar? Mutua, alegia mutua. A ber, zer egiten dugun. Beno, ez duk hitzik esan beharko. Prestatu dago, ezta? Ez duk hitzik esan beharko. Ik oiu bat egin, eta kitxo. Tartzanen oiua, alegia. Badakik, itxaron pixka bat. Lehenango entzun zer... Bueno, a ber, Juanjo, Tartzanen oiua jarri mesedez. Nahikoa duk, ulertzen duk? Ikusi duk, zenbat iraupena eta hori dena. Venga, a ber, klaketa. Tarzan eta beltzak, bigarren toma, lehenengo zatia. Moztu, zer da hori, mesedez, zer da hori? Tarzanen oiua, mesedez, demorarik ez dugu, a ber, berriro, kakleta. Klaketa. Tarzan eta beltzak, hirugarren toma, lehenengo zatia. Ai, bale, naskida, baina zer egiten du? Demorarik ez diagu, mesedez. Ulertzen duk? A ber, klaketa, berriro. Azkenekoa, ian azkatu betuk. Tarzan eta beltzak, laugarren toma, laugarren zatia! Bale, alde, ospa mendik, honekin etzego gezar egiteri, moztu! Ospa, aitzak, esaio kamala humani etorzeko nera. Zer jendilaje bilatu diagu hemen, ez dakia zer egin, preparatu daukat dana? Berriro, lehenongako. A ber, guazen beste tokira. Venga, heldu, bizkor, demorarik ez diagu! Erotuko gaitu guentxe. A ver, sartu. A ver. Goiko etxe hauek, telatua begira. Ongi da. A ver, ze plano ikusten da? Putxa magost. Ongi da. Zer erropa duk hau? Ze itxura? Aurkitu dudan bakarra. Aurkitu, eta kapa nunduk? Kapa, zer kapa? Eske Supermanek kapa ematen dik eta Amalaumanek noski berehala kapa behar du, Juana di kapa baten bila. Hauekin ez zego gezarra egiterik eta denbora galdu, erotu egingo gaitu. Bai, horixe, jantzi berala, bai, horixe. Bueno, eta zer egin behar dut orain? Zer egin behar dut, orain txesango dut. Argi eta entzun. Bai. Ire lan oso motxaduk. Lapur bat etorriko zaik. I bere alaba, bakik, i oso indartxu haiz. Itxuran, hartu, astindu bat eman, eta ospa. Ulertu duk. Bai, ekarri dezaidatela lapur hori. Bueno, etxoin. Lapurra txikixamar hartu beharko diagun. Bestela hemen etzeko zer egin. A ber. Bai, erorri, torri da mea. Entzuntzak. Ire lan hause duk. Honek, biok aurkitzen zarate, honek emango di, begi ondokon bat, edo puñetazon bat, eta gero-gerokoak. Bai. Ondo? Bai, nahi duzune. A ber, klaketa, venga.
14 sardina bakalauaren kontra. Lehenengo toma, lehenengo zatia. Emango dizkiat nik iri kristorenak! Hartzak hau! Hartzak beste eskuinekoa! Burrengoa hormak emango dik nahi baduk. Moztu, baina zer gertatzen da, ik ez alduk indarrik. Nixara joa emateko ez alduk indarrik. Bai, baina... Moztu, irekin etzegok ezer egiterik. Segi, ospa hemendik. Eta esan Charlotti etortzeko. Segi, ospa hemendik. Etzegok hauekin ezer egiterik eta denbora galdu eta galdu. Guazen, ala ez guazen. Guazen beste estudietara. Guazen. Zer egin behar dugu. A ver, hor kamera. A ver, Charlotte, pasa estenara. Pasa. Itxura ederra daukak, oso ederra. Baina nik zer egin behar dut. Ik egin behar dukan hause duk. Charlotten itxura daukadanez, Charlotten gestuak, eta ibilera, eta hori dena. A ber, pixka bat ensaiatu, mesedez. Hori duk, oso ondo, maravilloso, nahikoa duk. Eta gero, kontuz, pixka bat atzera xo. Gero, egin behar dudan hause duk. Kontuz. Bi lapur etorriko zaizkik. Bai? Eta etorriko zaizkik, eta bueno, dirua eskatuko diate. Baina ni dirurik ez zeukia tordia? Bueno, hori bazekiagu. Baina, bueno, berdin duk. Gero, eskuak lotuko dizkiate. Eskuak lotu, hankak lotu, eta hemen. Hemen ikusten duken, karrilen gainean jarriko diate. Ulertzen duk? Bai. Ulertu duk. Eskuak lotu, karrilen gainean jarri, bestea. Eta gero? Bueno, gerokoak, orain hori. Ederki. Aski duk. A ber, plaketa. Charlotte eta Bela porrak, lehenengo toma, lehenengo zatia. Zaude lasai. Guazen azkar. Baina, kontuz, Oso ondo! Ireak egin dik! Gurka kelerro! Guazen mendik trena bat eta! Azkar, gurka kelerro! baina, trena, favorez, txirritan! Tira, Herri, hemen gera. Eskerrak etorri zareten. Bestela, tren bat etorri eta akabatuko ninduke. Aizue, baina nolatan etorri zarete hain azkar? Oiek munduaren, zinearen munduko sekretu horietako bata, Txiribiton? Gainera, izu, John Huston horrek nire ustez intentzio txarren bat zuen, Mirri? Bai, horrela xirutzen zaidan niri ere, Baiz paire, honen azera dugu, gure pailazo jantziak jastera joatea lehen bailen, eta medik alde egitea. Hoxe, Guazen, tira. Txiribito. Tira, Mirri Txiribiton, guazen Euskal Herrira. Euskal Herria, baina zuek burutik eginak alzaudete. Guburutik, ez? Zer gertatzen zaik orain ba, Mirri? Oraindik hemengo leku guztiak ez ditugula, aztertu? Baina, Mirri burutik egin alago. Ia istripu bat izan duk tren batekin azkena, eta oraindik abenturak iagon goze? Bai, jauna! Mirri eta Txiribiton, guazen Euskal Herrira, eta ki. Zuek, kakatiak zarete. Kakatiak eta koldarrak zarete zuek. Mirri, ez gai... Ni banoa hortik, ia horko zulo horretik noa guazen. Mirri, meserez, etorri.
Mirri hau bezalakorik, Jon Justonen atzaparretan ibili ondoren nora demontre joan ote da orain. Datorren don kikilikonean jakin beharko.